Egunon! Aker, goiza biltza gaur. Gaur nire eguna da, eta orduri xamar nago. Lasai, Aker, ikusiko duzu, dene gustatuko zaie kontatuko duzun historia eta. Zer duzu motxilan? Akelarrean erabiltzen ditugun gauzak ekarri dituta malur. Jarritzak etor? Noski, akelarre txiki bat egingo dugu. Zer da hau? Gaur nire eguna da. Sartu eta hasiko gara akelarrearekin. Ara, harriren bat mugitu behar bada, esan niri, Lasai, dena prest dago. Eser zaitezte eta berehala hasiko gara. Aker, guztio gaude, nahi duzunean? Beno, gaur nire txanda da, eta akelarre txiki bat egitea pentsatu dut. Ze ongi, akelarrea! Amak eta izabak ez didate oraindik joaten uzten. Horregatik esan dut txikia, Nora. Ni ere ez naiz inoiz egon, baina askotan kontatu didate. Beno, hasi egingo gara. Akelarreak bizitzaren festa direla esaten du beti aitak. Laguntasunaren festa direla. Bizitza ospatzen dute izaki desberdinek, eta gu desberdinak garenez, akelarre txiki bat egingo dugu. Orain ez dago ilargi beterik, baina akelarreak ilargi betea dagoenean ospatzen dira, leize desberdinetan. Sorginak, aztiak eta akerrak elkartzen dira gehienetan, baina aitak esaten zidan, behin izaki guztiak gonbidaturik daudela. Ilargi betea dagoen gauetan aztiek, sorginek, akerrek eta nahi dutenek hilabete horretan zehar egindako ukenduak, tresnak, baratzean jaiotako barazkiak, fruituak eramaten dituzte leizeetara. Eta han, suaren inguruan denen artean gozatzen dituzte. Maitasunaren festa denez, hilabetean zehar izandako liskarrak konpondu eta musuak eta besarkadak izaten dira umore txarraren ordezko. Nik ez dut inoiz ikusi gauerdian lo egoten naizelako, baina aitak beti kontatzen digu arazo guztiak sutan erre eta ilargiaren argiak energiaz eta alaitasunez betetzen dituztera. Eta horregatik beharrezkoak direla akelarreak guztiek bat egin eta alai bizitza ospatzen dutelako. Egingo dugu guk ere? Bai! Aitak beti esaten du festaren garrantzitsuena maitasuna dela. Beraz, abesti batekin ospatzen dute. Entzun adi eta abestu dakizuenek. Pailazoak sudurra gorria du ara, tari eskerregin ohi dugu algara. Humorez bizitzeko aukerarik bada, irri egin lagun bihurtuko gara. Naizta elurrari duen mara-mara, txan-txan gorria dator gure etxetara. Kantatuz bizitzeko aukerarik bada, ongi entzun lagun bihurtuko gara. Tximeleta hor dabil dantzari gixara, ta erakarri ohi du gure begirada. Tximeleta aireko dantzaria bada, dantza egin lagun bihurtuko gara. Ilargiak goxoki edertzen du gaba, argi finez argitzen du gure bailara. Ilargia ametsen zaindaria bada, lo egin eta lagun bihurtuko gara. Atalo, mugitu ipurdia. Ez dakit antzan, lotxa ematen dit. Heldu albakoi eskuetatik eta mugitu musikarekin. Hau bai akelarrea! Bai, Aker festa polita antolatu duzu, baina orain etxera joateko ordua dugu. Bihar zein txanda da. Nirea, bihar sorgien eguna da. Oso ongi, Nora, bihar zure historia entzungo dugu. Bihar arte. Itxaron pixka bat, Kimutx. Nik ezin torren azkar joan. Abestuko dugu etxera joateko abestia? Bai!
Tantarrapan tan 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 tan, egun zangoa lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan tan. Tantarrapan tan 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 tan, egun zangoa lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan tan. Mugitu hanka oineta izter, eskuinezker, mugitu oinak eta aurrera, joan gaitezen etxera. Mugitu hanka biguin, ezker eskuin, ta etxerako bidea ere bihurtu dezagun ipuin. Tantarrapan tan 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 tan, egun zangoa lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan tan. Tantarrapan tan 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 tan, egun zangoa lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan tan. Tximeleten erangoaz, naiz eta ez jakinegan, bide berria eginez, aurrera goazen eran, bagoaz denak hilaran, txingurri batzuen gisan, bagoaz saltoka naizta, matxin saltoak ez izan. Tantarrapan tan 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 tan, egun zangoa lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan tan. Tantarrapan